aurtengoa sorpresa izaten nahi da. 230 txirrindulari inguru izango diteu, kadete, juvenil eta elite mailan. Kadete mailan eta juvenil mailan estatuko txirrindulari hobenak datozti. Eta elite mailan, Espaini mailan talde profesionalak dazkaunez, batez ere Euskal Herrin, Lointek eta Bizkaia Durango taldetan, Espaini mailako txirrindulari hobenak etortzeaz gain, atzerritik bai txirrindulari oso onak datozti. Pasadan urten hemen Txileko selekzioakin egon zan Paola Muñoz, gero Joko Olimpikotan parte hartu zuen baita, eta urten Bizkaia taldeak fitxatu du, eta hemen egongo da baita, eta gero, Holanda, Belgika, Esloveniako txirrindulariren bate bai, partaidetza oso ona egia esan. Hiruterditan kadeteak irtengo dira, 37 kilometroko ibilbide bat izango dute, hemen baiaran 4 itzuli emango dituzte, Zizurkildik abituta hemen Pasusetikan, Asteasu aldera jungo dira, gero Zizurkil gora igo, Bilabona eta berriz itzuli. 9,7 kilometroko itzuli bat izango da, eta hori, 4 itzuli. Hiruterditan, 4 terdiak inguru bukatuko dute, eta 5etan elite mailako txirrindularik aterako dira, itzuli berdinai bira bat emango diote, eta ondorenen juvenilak aterako dira 10 kilometron. Eta ondorenen danak batera 8 bueltak emango dituzte. 7 itzuli bira txikiai, 9,7 kilometroko bira honei, eta azkenengo itzulia izango da adunako gaina pasa beharko dutena, eta beraz, totalen izango dira juvenilentzako 78 kilometro eta elitentzako 88 kilometro. Favoritoak lehen urten irabazizun Mavi Garzia nik uste dela favorito nagusia. Lehengo astean, orain dela pare bat aste, Europako duatloi txapelketan 2. postua lortuta dator. Atzerriko lasterketa eta hone bai oso postuenak egin ditu, aurrengo 30 txirrindularin artean sailkatu da mundu mailako txirrindulari hobenan artean, eta nik uste favorito nagusia bera izango dela. Azkenengo urtetan nahiko lan izan dugu behin dan antolatuta zegoenen, azkenengo astea, 2 asteetan voluntarion bila hasitakoa, makruze guztik bete alizateko, montaketa lanetan eta aritzeko kosta egin zaigu azkenengo urteetan jendea osatzea, eta urten egia esan harrera oso nahi izan da. Zizurkilgo udaleak laguntza handi eman digu, Asteasuke bai, Danena Kirol Elkarteen txirrindularitza sekzioa sortu deunez ere aurten jende asko inplikatu da, eta egia esan voluntarion laguntza eskertzekoa da. Gauzak asko errezten ditu jendean harrera ona hau edukitzea, eta bestalde eskerrak ematea, Aiztondo Baiarako udal guztiei beraien laguntza ekonomikoa ezinbestekoa dalako lasterketa aurrera ateralizateko, Gipuzkoako Foru Aldundiai beraien laguntzagatik, eta aurten Irizar bezalako enpresak sartu zaizkigu patrozinatzaile moduan lasterketa egunerako, eta gauzak asko errezten ditu egia esan nolako laguntzak edukitzeak.